Jendetza bildu gara gaur, milaka pertsona, ozen eta argi esateko ez dugula HTaren txikiziorik nahi. Ez dugula gezur eta iruzur gehiagorik nahi. Ez dugula inposaketarik nahi. Alternatiba badago eta gehiengo oso batek babesten dugu alternatiba hori. Horregatik, herritarron hitza errespetatzea exigitzen dugu. Trena maite dugulako eta trena erabili nahi dugulako. Gaur egungo trenbideak berritzea eskatzen dugu. Trenen maiztasun handiagoa nahi dugu. Herri guztietako apeaderoak irekita eta martxan nahi ditugu. Trena benetako garraiobidea izatea nahi dugu. Gure herrietan bizitzen jarraitu nahi dugu, eta horregatik tren azpiegitura on bat aldarrikatzen dugu. Trenez garraiatuz merkantziak gure errepedietatik kendu eta aire garbiagoa izan nahi dugu. Aldaketa klimatikoa arintzea desio dugu, eta horretarako trena etorkizuneko garraiobide nagusi bezala irudikatzen dugu. Castejonetik Logroñora, Teroletik Zaragozara eta Hendaiatik Bordelera trenbideak berritu eta egokituko dituzte. Zergatik ezin dute berdinak hemen? Zergatik erekin behar dute beste azpiegitura berri bat? Zergatik suntxitu nahi dituzte Itza Holtza, Sakana, Aralar, Handia, Urbasa, Entzia, Aizkorriaratz, Arabako Lautada eta Goierri? Zergatik egin behar dute orban erraldoi bat gure baiaretan? Argi gelditu zitzaigun pasaren otsailean egin genituen jardunaldietan. Gaur egungo trenbidea berrituz eta egokituz tren guztiek erabili dezakete. Ez dugu beste azpiegitura berririk behar. Mahai gainean dagoen alternatiba erreal bihurtzea nahi dugu. Tren on bat izateko eta HTaren txikizioari behin betiko ateak ixteko. Alternatibak herritarren zein instituzio ordezkarien gehiengo osoaren babesa dauka, gaur ikusten dugun moduan. Horregatik, instituzioetan aritzen zareten hori herriaren borondatea errespetarazi behar duzuela esateko aprobetxatu nahi dugu. Gure lurraldea maite dugulako, gure herriak bizitik nahi ditugulako, trena maite dugulako, alternatiba aurrera, HTaren txikiziorik ez.